Eneko gaitatu da urrengo gonbidatua, gatxizena, neuke benetako izena emango zuet. Iker Barandiaran da, urrengo gonbidatua. Eta, bueno, aurkezpentsua egiteko, haus esango du, arrasatearra, beraz, eneko gaipatu daun kuota, bikoitza gaurkuan. Eta kasetaria da, baina esan dugu gaurkoan esateko batez musika zalea dela bera, bai? Eta musika arloan hainbat proiektu eta abiatu dituela eta horretan ibiltzen da bera gustora eta gaurkoan hemen hoize datorla. Musika zalean eta ekintzale. Bai? Horrela Iker? Venga. Eta, bueno, barkatu, kultur ostegunak Arrasaten, hori da bere zera gaurkoan, bai hori aurkeztuko dozku. Bai, venga, isildu graz. Atzaldeon, bai, ontsia sobran. Bueno, oin bai, ez da? Neu justo goizeko saioetan enaz egon, justo elduna zeneko entzun aurretik, eneko izen da neu engaino nauen hon etortzeko. Ez naz ni oso teorizetakua, baina, bueno, bintzat geure Arrasateko esperientziatik hasitza, zeo se aporto baneike, kultur gintzan, euskal gintzan, zabitzen noi, hortara. Bueno, batez be, hasi genke, berak, Xaguk, Manuelek, barkatu. Ja goitizenekin gabitzen ez da? Txitxo, eta Xagu, eta bueno. Ez, bueno, berez nedoketen esperientzia, kasetaritzan luzaron ibilitxakua, eta bebai, musika kontutan, ero kontzertu kontutan, bueno, idazten bebai, nire batez be, kontzertu kantolatzen. Neu izen nintzen, sasoi baten, 80 markan hasi nintzen kontzertu kantolatzen Arrasaten, eta orduan izen zen, eneko eta beste personaje batzu gaur egun zer esan handixe moten dabitzenak, ninguren ebitzenak, eta, bueno, geurekin batu ziren. Eta, bueno, gero monstro batzu sortu ditugu, ero lagundu da bortan, baina, bueno, hori ja euren erantzukizuna da. Kontzertuekin lotuta, bueno, kontzertuak ekarritxu neuk, nire esperientziatik, eta berez kulturgintzai buruz berbaitzen Euskal Herrixen dudaiparik, musikak, erozein kulturatan, baina, bueno, Euskal Herrixen be, zer esan handixoki dau. Eta rockak danodakigun moduen, beste estilo batzutaz gain, Euskal Herrixen euki dau zer esan handixa. Rekorrido txikitxo baten jot, gero ikusi digun musika dixak baino, kontzertuak antolatzen ditugunen motivazioakin lotuta. Eta adibidez, 80ko hamarkadan dano dakigu, oso apurketa berezix egon zala, sozialki, politikoki, zentzu askotan eta kulturalki bebai. Nik batez beberbaingot gaztetxetako kontzertuetaz, ez da? Pixkat bestelako eragile, bestelako baliabide barik, gauzak antolatziaz. Eta, bueno, argi daula 80ko hamarkadan apurketa horrekin, punka batez be, baina, bueno, beste estilo batzu bai, hasi ziela leloko kontzertuak antolatzen, modura, entzate zirkuito berezi hortan, sormena pilpilien zauen, baliabideak oso eskasa ziren, egiz esan baldintza oso eskasetan itxezien kontzertuak, eta askotan esaten da orduen musika esalain importantia, ero entzute esan esalain importantia, jarrera esalain importantia, bueno, orduen bai egon zan, ibilbide luzea izen zen, hasi da bizkat. Vale, zelan jaitxikot, honekin? Zelan jaitxikot, zelan pasoko bataiatik, intro bakarrik ez da. Vale. Vale, bueno, pixkat beti ezautu dugu, ez da Euskal Herrixen kontzertu asko itxen dira. Ni beti horretan az, neu gaztetxo nintzen nien, Herrixen kontzertu bat egoten bazan, kontzertua dau. Eta kontzertua dau, eta guazen, ez? Hori oso pasauta dau, egoera beste bada, kontzertua dau, bai, kontzertua dau, bai, jentiek interesa bestotza jartzen, ez? Ez du bezango horrekin, jentia kontzertua ez doienik. Ez du bezango horrekin, jentia musika ez da boni jarraitzen. Baina egisa daia sorpresa kutsu hori galdu dauela, ez? Eta horrek gero ekartzen ditu, baliabidetan, antolatzailetan, motivazio falta, eta, bueno, gero sakondoko ben gauzak. Adibidez, 85. Estimatiboa da, igual egongo da baten beste herri bateko esango la, 85 nire herrixen kontzertak itxezien. Batez be, noien kontura da, regularidadea undixakin itxezien lekuak. Noizbenka bingo ziren, Andoain, oso mitiko izen da, Bermeo, Baiona, Lekeitxe, Ondarro, Alegi, Askoitxi, Bergara, Arrasate, Iruña, bueno, hainbat herri egon die, kontzertu asko itxezina 85, boom hori. Gainera, 80ko hamarkada esan moduen baliabide gutxikua, sormena, estanda eta dana, 80ko hamarkak ekarri ban, nire ustez, Euskal Herrixen asko mitifiketan dau 80ko hamarkada bentzat esparru hortan, baina 80ko hamarka izen zen aberatzaua. Aberatzaua, estilotan asko zabaldu zalako, lehen bi estilo duzen, isa olako eremutan, eta 80ko hamarkan zabaldu ginen gauza askotara.
Aldi berien, gaztetxeia ganora sortu ziren, jentiak badaukan ja, bueno, pentsakera bat, segaitxik itxuen dobena, hau esan ingou, segaitxik ingou, basauen trasfondo bat atzien, guazen gizartia eraldatzen, guazen gauza beste modu baten etxen, bueno, kontzientzia oso konstienteakin. Eta baliabide asko zobia ziren. Gero ja, 2003 salto itxen mobia urtietan, ba, bueno, ikusten dobia gaztetxiak kontzertuak antolatzen dituztenak asko gutxi hau diela. Egonda desgazte bat, egonda bebai desalojoak, eta, bueno, olako gauzak, bueno, gaztetxe batzuk itxi die, udaletxien, o bestelako agintarixen erruz, baina asko izen die, bueno, badoz ondien gaztetxiak, gutxi hau die, eta aparte, kontzertuen txispa hori galdu da. Hor datora purua ja antolatzailean, nire ustez, desanimoa, motivazio falta, eta olako gauzak. Da gainera, esan biderra dau, musika taldien kopurua ez dela txikitzu, aldrebez. Joendak gero eta gehiago handitzen. Eta nik esango neuke, desmotivazio hortan erro handixea daukela musika taldiek. Danak uste dabe daukela eskubidea jotzeko. Dana gure dabe jo. Gero eta kriba gutxi hau dauz. Gero eta gutxi gainera bain, disketxiak eta ez dabela posto ikeitzen daulan. Eta orden dane gure dabe jo. Eta azkenien, herri bakoitzeko gaztetxetako, ero beste espazio batzutako antolatzailek, uste da, behartuta dauzela jasotze dituzten proposamen danak eitxera. Horrek asko erratze ditu. Sartzen ditu dinamika baten, askotan ez dauzela motibauta talde horrek ekartzen, erantzuna beti ez da ona, ikusten dugunez, kontzertuko pura txikitzen da moduen, askotan publiko txikitzen da. Eta, bueno, sartzen gara olako espiral baten. 2015, heldu gara. Bueno, Arrasate sartu gara nauko, baina, bueno, egizia esan Arrasaten astero itxen ditugu kontzertuak. Askoitxi, Mataderua, Arrasate, Gaztetxia, Trintxerpe, Mogambo, hor dago diskoteka antzeko bat, baina bertan dago estena oso potentia. Tolosa, Bonberenea, asko kesotzen dozue, eta Zarautz. Trintxerpe eta Zarautz, asterizkoekin jarri ditut, dielako kontzertu marron espezie berezi bat. Bonberenea beberiztu nekien, bueno, bere sormen, baliabide, landu da ben gauza askongatik, bueno, beste aparto bat eskatu leike. Baina Zarautz eta Trintxerpe, eta neurri baten askoitxi bebai, kontzertu antolatzailea die, eta astero itxeitxuzte, eta batzan aste barroen bebai, baina dauz oso estena konkretu batzui lotuta. Euren kasuen, hardcore, cruz, bueno, olako estiluak. Eta lortzen dabe nazioarteko talde asko. Orden eurak oso esparru zehatzien sartuta dauz. Asko txiko Mataderua, bueno, bebai dauz hartuta soinu oso berezizitan, baina, bueno. Eta horra aparte, hola, astero kontzertuak itxen ditugunak, gauz Arrasate eta Tolosa, esan geinkela, bertan kabida daukela isa edozein estilok. Hor egon leike jasa, egon leike folka, egon leike roka, egon leike hardcore, egon leike popa, eta bar. Eta nik uste dut gauza baten igual bebai distantzia asko dauen arren bi herrixen artien, ero bi espeintzen artien, bai berezten gaitxu beste gauza batek. Ez naz askotan egoten Tolosako Bonbereneakoekin, baina badakit eurako aukeratzen dabela zerrein da zerrezein. Kriterioak izen leike publiko kopuruanak, kriterioak izen leike kalidadianak, baina horrek laguntzen dau, bueno, jarraipen horri emoteko bintzat motivazio hortan. Eta guk be, Arrasateko kasuen, neu ez naz gaztetxeko kide, izan nintzen, orduen garaixetan, oin beste adin baten nau, eta bueno, jatatoketan gaztetxe baten holan parte egotia, geuk sortu ginen elkarte bat gero itzein gogula, eta bueno, eta hor nabil programazio hortan kulturo ostegunak eruten. Vale, pixkat komento ditugu gauza honek, ekimen kolektiboen gainbera. Nik musikan esparruan eta gaztetxen esparruan, gaztetxe ero antzeko esperientzen esparruan aipatzen dut. Eskaintza handia isa da. Talde izugarri mordo badauz. Kontzertuak eitzen die asko. Sartzen bazate musikazuzenan.com, dala gaur egun Euskal Herrixen dauen musika agenda honena, somozatu geixonok esatuko zuela, ikusiko zuen dien kontzertu asko eitzen diela. Publikoaren interes txikixagoa. Leheneneko kesan duen modu CD-na, eta egisa da, CD-ak, bai, bola da realidade bat, jentiak ez ditxura biltzen. Osa, gaztiek ez da berabiltzen, gu gauz batzuk ondina biltzen itxugunak, baina hori beraka doia, beraka izugarri, ero, bueno, isa ez dau. Kontzertuekiko be, gaurko gaztiek, hori beste tesi batein leik, zer entzuten da gaurko gaztieko, ze musika motibetan ditzu, egoten diolan, ez nebeltza, gauza konkretu batzuk esian, ez tekin momentuetan, baina gero disipa baitzen da, ez toke jarraipen bat, ez? Ez dauka mundu guztiak musika hain salia izen biharrik, baina, bueno, egon leikien interes geixau. Gaztetxetan, lehen esan duguna batik, jentiak borondate oso zeitxitxu kontzertuak, normalmente ez dau jasotzen ezer trukien, ezer materiala, evidentemente, eta demanda horren aurrien kontzertuak egin da, ibili biherra, eta askotan motivazio falta bari bekartzen dau, jentia, naskatzia.
Arrasateko gaztetxeen adibidez, ostegunetako programazioaz gain, asteburutan oso kontzertu gutxi eitzen die, oso jente gutxi da nien hor, eta funtzionetan dabez, guk ekareko itxugu talde honek, baizik eta, bueno, jaso ditugu dei hone guztiak, eta presionetan dabez, da ingo, hori pena bada. Eta gero, profesionalizazio bat bekarri dau, gero musikoek esango da, igual euren dako ondorio honak ez dakarrenak, baina aretuak gero eta geixo duz Euskal Herrixen, eta tabernak bai kontzertu betxe itxuztenak, ez da, beste modu baten, da beste arrazoi batzu natzien. Ez ditugu gutxi etxi behar, horrepe badauke bere meritua, bere zentzuen. Eta gero adibidez, Arrasaten, kontzertuen, bueno, bilbide bat erolen esaten dutena, ni gaztetxoan intzenin goratzen az, kontzertua dau, eta akontezimiento basan herrixen kontzertu egotia, ez? Ja, hori galdu dau kutsu hori. Laroiko marka, gainera Arrasatik eukira oso bilbide kontzertuetan oso oparua izen da. Laroiko marka ziren, kirolde gixen, hauen Arrasaten promotore bat, Javi Biz, bizan bere promotora indela 2 urte uste dut hilzala, bapatien, justo baina Arrasatera, denpora luzin ibili izan Euskal Herri kanpo bizitzen, da Euskal Herria etorri zanien Arrasatera, handi denporara eukion osasun arazoa eta hilzan. Honek ekarri zituen laroiko marka da ziren Mano Negra, ekarri ban Lorso Dino Charge, ekarri ban, bueno, azira me bai ekarri ban Leinion garaiko milaka talde, eta bueno, pirinon aukera talde asko ikusteko. Laroiko marka da erdixean gero, punkaren estandakin, Arrasaten Rip, eta bueno, beste talde batzuk, La Terraza egon zan, taberna hola nos anarkiko bat, han behitxezien kontzertu asko. Laroiko marka da bukaeran, gaztetxien hasierakin egon zan Gurea izeneko zine bat, okupa usan, eta gaztetxe bihurtu zan, eta bertan egon ziren orduen Europako estenan zauzen nazioarteko hardcore eta punk eta talde asko, eta izen zame bai oso emankorra. 81an okupa usan Hospital Zaharreko gaztetxea, etenaldi batekin Gureatik, eta horbe kontzertu asko inzien, ugari. Gainera orduen Euskal Herrixen kontzertu areto oso gutxi eusen, Txibisto Itxiberri, Ondion Jam zabaldu barik, Kafe Antzokiak zabaldu barik, eta bueno, egon zan gauza asko baino horbe, neu ibilintzan luzaruen, eta horbe, lehen esan duen demanda horren atzetik ibiltzeagatik, desgazta ondixia egon zan, eta bueno, pixkat geroia, jentia desmotiba egin zan. Eneko kigoa zuzenduko ez da, eneko egon zan presente urtiak, ez da gutxi gora bera jarri ditut, beste goni nola, baina, bueno, gero 2000 lauti gaur egun dau beste gaztetxe bat, Ugarkapeko gaztetxea, funtzionetan dauena, eta horbe ilusio handiakin hasi ziren, baina gerora, asko moteldu zan. Tartien, 2000 urtekoan egon zan Arrasaten areto bat, 60 izenekoa, batzuk igual egongo zineten, punk rock eta olako estilotan eta hoi, Arrasaten oso seinala izen da moduen, ez da kaskamotzak, hortan oso espezializauta, eta horbe dinamika oso handia egon zan, jabe batzukin, profesionala zan, karo, euren helburu ekonomikoa zeuzken, baina movimentu asko egon zan, eta gero jabe aldatu zan, eta ja arek esotzen bueltaik emon. Aparte, Amaio Dorantzokian tarteka itxen di gauzak, tabernetan, dola me bai. Arrasaten gatoz oso, bentsat, herri emankorretatik, seguramente Euskal Herrixen beste asko badauz, baina, bueno, Arrasateko kasua nahiko sakona zentzu hortan. Da gero, sartu ginen tarte baten hor, 2000 urtekoan, erdixienero, gaztetxeak ezaben gauzan dirik eitzen, 60 aretoa geldirik euen, eta elkartu ginean Arrasateko hainbat pertsona, hainbat satelite, nik izoten moduen jubilauak, ze badauko adin bat, eta pentsau ginen, bueno, Arrasaten zeo zein genkiela. Bai. Arrasaten zeo zein genkiela, bueno, bultza bat emoteko, kulturako gauzak eitzeko, da sortu ginen kultura ekintza izeneko taldia. Izena ez da oso originala, eta, bueno, momentu da 80ko hamarkadako hori daukola, kultur horrekin, eta batez be pentsau ginen Arrasate baukola potentziala, bauzela eremu aproposak eta ingenkiela gauzak. Hasi ginen pentsetan, zerrain, eta okurri jakun, ostegunetan adibidez, Arrasaten hain, bueno, beste herri askotan moduen pintxopoteak egoten dira, eta jentia kalera urteten danez, pentsau ginen, egun hori aproposa izen leiken. 2010 hasi ginen, da esan ostegunetako proposamen bat, erabaki ginen gaztetxeen etxea, berez Arrasateko gaztetxea gaur egungoa da gaztetxe bat oso baldintza honetan, ez talako edifizio normal gaztetxe bihurtu zena, baizik eta aurreko gaztetxeen ordainien udaletxeak imon zauen lokal bat, eta diseina usan, eneko eta bere belaunaldiko gentian laguntzaz, eta bueno, oso aproposada eta erdigunien dau. Planteamentu baten ginen, ostegunero, beti talde bakarra, beti gabeko 10etan puntual, oso argi dauko puntual izen bidala, eta hori Euskal Herrixen ez da inoikoa, baina aleginen ginen, da jenti hoitxu da, osteguna dalako, eta 5 euro da beti sarrera, eta sarrera guztia taldien dako. Problemat geuken, soinu ekipoik etzauen gaztetxien. Orduen, joen ginen Arrasaten dauen soinu enpresa nahiko potentia da, proposa ematen ginutzen, hau da, soinu ekipo bat hartu, orain barik, eurek itxiozkuen, eta joan gara 5 urte hauetan, urritik maiatzera programatzen dugu, poliki tabernan etaratako diruakin, ostegunetan tabernan etaratako diruakin ordaintzen. Eta bestela, sarrera dana taldi mototzeu.
saiatzen gara programazio baria baitzen, jazza sartu dugu popa, sartu dugu musika latinua, sartu dugu soula, hardcorea, punka, torra gauza bai, jakina, eta lortu dugu transversalmente gaztetxera hurbiltzea jente asko, inoiz gaztetxe baten eta gutxia horrazatekoen egon destana, ez? Eta interesa handiz egin kontratu di espazio berezi badauela, jentiako itxura hartu dau, taldiak oso eskertuta, eukizan dugu berri txarrak, eukizan dugu ez dakizen, bueno, beti baldintza horreitan. Eta egiz esan gure apaltasunien oso gustora. Eta zeintzuk osatzen dugun, ba, kuriosoa da, adibidez badago 20 urteko jentia, badago 40 piku urteko jentia, 50 marrekoa eta tartekuak. Batzuk sare sozialetan oso aditua dienak, hortan ibiltzen di, beste batzuk kontakto duzko musika taldetan, beste batzuk soinua erutia kontroletan dabe, eta eurek ez dauzenien pertsona bat adibidez eskolak emoitzu bertan, gure da benei, beste batzuk arduratzeko soinu maixaz, eta bueno, hor gabiz, eta zendako, ez dauko baldiabide handirik, gara talde bat erabiltzen duena gaztetxea ostegunetan, eta urritik maiatzera 5. ikasturtea dau, eta oso gustora. Eta batez be, nahiz eta denpori bukatu bihatan, txaponekin, esaten ginuna, gu batez be motivazioa daukago, eta nahiz eta oso argi daukago, ja, askotan 20 pertsona etorriko dira, bestatzen etorriko di 200, baina saiatzen gara batetik, variedade hori bermatzen, eta bestetik guri ilusionetan gaitxuen taldeak ekartzen. Jasotzitxu eskaera asko, eta igual aprobat kabroia gara, baina, bueno, hori da gu elikatzen gaitxuena, eta horrek laguntze osko jarraitzen, ez? Iskate, zentzu hortan. Eneko, seguramente, gure zinon beste zehoz esakontzia, baina ez dakit botatzen bostazo, Bizka da gure esperientzia espliketia, ez? Apur bat. Eneko? Esto teorizau, esto zitaik erabili, enekon zitan bat, a ber, zurmila, baina, Eskerrik asko, Iker. Zeu bai, vale.